Eskakizun bat kontatuko dut kondairaren arabera, duela zenbait mende oinatin gertatutakoa bera. San Pedro auzoko bordari batek ohitura zuen antzera, herira joan nahi zuen ondoko errekatik bestaldera. Peri bezperan euri jasakez zuen izan atsedenik, ta etzen inor errekaura zeharkatuko zuenik. Aipaturiko baserritarrak oihu egin zuen barrendik. Deabru sorgin edo inor balda zerbait egin dezakenik. Gentil batzuk joan ta esan zuten, hemen bihar goizerako edo hoiarrak kukurrukuka hasiko direnerako. Zubi eder bat egingo dugu, baina gure onerako. Zure alaba eman beharko diguzu horretarako. Baserritarrak onartu zuen eskainitako tratua, ezinezkotzat jotzen baitzuen gentilaiek hitzartua. Baina gau erdiz lana zihoan nahikoa aurreratua, eta galtzeko zorian zuen bere alaba maitatua. Ala lastargi bat hartu eta sartu zen oilategian, eta oilarrak goizak argitu zuen ustean agian. Anasi ziren kukurrukuka gizonaren pikardian, kukurrukura entzungo zuten bai aloinan bai urbian. Beraz gentilek kukurrukua entzutearekin bela, pentsatu zuten egunak laster argitu behar zuela. Eta kondairak dio gentilak ezkutatu egin zirela, vampiroen gisan argiarekin hilko baitziren bestela. Beraz zubia etzen bukatu, naiz etzebiltzan berandu. Harri bakar bat falta zitzaien, baina apustua galdu. Inorko oinatin San Pedro auzoa bisitatzea nahi badu, han egongo da zubia jarri, etzen harri hura salbu. Inorko oinatin San Pedro auzoa bisitatzea nahi badu, han egongo da zubia jarri, etzen harri hura salbu.